Ya, cosas me he encontrado. Hemen duzue kafea. Besterik behar duzue? Nik ez. Ez, eskerrik asko. Zuek gaur ez dakazu egondirik eskolara joateko, Nik bai, baina ea nork mugitzen duen Josu hemendik. Bale, badakit niregatik zaudela hemen. Berehala joango gara, lasai? Oso arriskutsua da Josurekin tabernara etortzea. Kafe hartzeko 5 minutu esan, eta jada 2 klase galdu ditugu. Tira, ez da inbesterako. Gazte hauek. Ara? Azte kirola arraroak dauden, eskailerak igotzea. Hori kirola alda. Hala ematen du. Australiar batek dauka errekorra. 86 solairu igo zituen 9 minutu eta erdian. Jendea burutik jota dago. Denera, 1576 maila. Eta zuk 10 eskailera ez igotzeko, igogailu hartzen duzu. Noski, medikuek esaten dute txarra dela bihotzarentzat eskailerak igotzea. Bai, eta zuk nahiago duzu tabernan eserita gelditu. Ez neska, baina korrika egin behar bada hobe kalean. Aldaparik ez, mailarik ez dugu goi mailakoak izan nahi, ezta? Zu ez goi mailakoa eta ez behekoa. Sekula ez zara eta korrika egitera atera. Ez zea. Fakultateko atletismo taldekoa nintzen eta. Astean 4 aldiz entrenatzen genuen. Orain baino gehiago egingo zenuen, seguru? Sinesten ez baduzu ere, hala da. Kirolari bikaina nintzen gaztetan. Gaztetan, gure aitona